Zentsazio onak atera ditu lehendakariak gaur goizean hiru ahaldun nagusiekin mantendu dituen bileren ostean. Lehendakariak elkarrekin lan egiteko proposamena egin die, honek lau ardatz nagusi ditu, lanpostuak sortzea, gizarte politiken garapena, bikoizpenak desagertzeko lana eta fiskalitate ekitatiboa izateko erreforma. Zatiketa honek, inoiz baino gehiago, akordioak lortzera premiatzen gaitu. Denbora zailak ditugu aurretik, krisiak, globalizazioa, aldaketa demografikoak, gure ongizate estatuaren iraunkortasuna bermatzea eta euskaldunontzak etorkizun oparo bat lortzea aldaketa sakonak egitera behartzen gaituzte. Euskadi solidario, iraunkor eta lehiakor bat lortzea da gure xedea. Eta horretarako denon parte hartzea behar dugu, euskal erakunde, nagusiek bat egin behar dugu. Patxi Lopezek akordiotara ailegatzearen garrantzia azpimarratu du, era berean politikak eta zerbitzuak koordinatzeko Eusko Jaurlaritza duen paper ezinbestekoa ere azpimarratu du. Are gehiago gaur egun instituzioetan dagoen aniztasun politikoa dalata. Gobernuak gai hauetan lidergoa hartzeko prest dago. Eta bide honetan hiru foru aldundien laguntza espero dut.